Zan duzu txabolea gorbeien deko zuela, ez da? Baina, arraban, kanpa arraban, lekandan, kontraen, atxen kontra. Eta zela hau txabolea da, arriskoa edo... Arriskoa. Bueno, lehenago okutu indun, lehenago otuzen txabolak, zuie, bai, zuzera da zuie. Ez, a ber, ez daizu. Bueno, landako, ganeko, atxurra zartezean, zuiek, erredondoa, horrek izitezean, bai zerako, txabolari legorra iteko, eta zerako, txondorrak ite duzen orduen. Txondorra da, iketza iteko, egurra ite duzen, montaiak, haide befite dutzen lehen zuie, ganetik. Zertu izten, barruan egozu egiten, iketza, horre txabolari bardin. Hasi binte dutzen ganetik, orduan ezegoan ez txapari, gero fine guntzen txapea, ganetik txapea. Eta gero, abek hende guntzen, handi urte karrenean, da gero bota guntzen plakatxo bat hormigoia. Hormigoia erdegot. Ganetik lurre botata eta bedarra da ganean, da letxe.